eskerrik asko, mila esker. Zinez, bada garaia gure kanon txiki hau zabaltzen joateko. Eskerrik asko, badaki jende gazte asko dagoela gaur hemen. Ez dakit berro bat dudatan zaudete, talde bat egin edo ez, gitarra hartu edo ez, novela bat idatzi ala ez, dantza talde bat sortu ala ez. Entzule aktiboak behar ditu gure hizkuntzak. Bihar ensaio! Bihar ensaio! Baina la ez! Eutxi!